R300 ikastaroa egin dut eta esperientzia ezin hobea izan da niretzat. Pertsona batzukin elkartzen zea eta beste errealitate batzuk ezautzeko aukera eduki dugu. Euskaldun zaharrak, euskaldun berriak, egunerokotasunean euskara gehiago erabiltzen dugunak edo gutxiago erabiltzen dutenak. Adin guztietako jendea. Eta arlo eta etapa guztietako irakasleak daude. Haurrezkuntzakoak, lehen hezkuntzakoak, bigarren hezkuntzakoak, lanbide heziketakoak. Eta gero, azkenean iruditzen zait gu irakasleak gurasoekin batea gehala aurrentzako eredu, bai? Eta baita hizkuntza arloan ere, orduan kalitatezko hizkuntza eta freskatze hori ezinbestekoa iruditzen zait irakasleentzat, nolabaiteko maila eman behar deulako. Eta iraleke hizkuntza arloko formakuntza eskaintzen du. Hiru zatitan banatzen da, R300, alde batetik ahozkotasuna, idazmena eta berariazkoa. Ahozkotasunean zentratu geha ahozko diskurtsoan. Gero aparte idazmena ere, eta horretan testu ezberdinak eta hori idazmenak ite ditugu, eta gero zuzenketak daude. Eta idazmenaren barruan literatura dago. Eta berariazkoan azken arauak, Euskaltzaindiaren azken berrik, eima materialak eta horien arauak ere bai. Eta ondo dago ere, tartean daukagu gure lanak burutzeko denbora bat. Gure zenbait ekintza klasetik kanpo egiten direla. Hilabete bakoitzean irtera bat egin dugu. Museo bat bisitatu. Zinemaldira ere joan gara. Euskal Herriko txoko desberdinak izantzeko aukera eduki dugu eta Euskal kulturarekin lotuta dagoen horako ekintza. Beste alde batetik, hitzaldiak ere antolatzen dira, hilabetean behin. Interesgarria da, beti beste arloetako profesionalak ekartzea. eta gero literatur tertuliak ere oso gustoko eduki ditugu Eta mundiala izan da ere taldean. Oso parte hartzaileak izan gara guztiok, protagonismoa guri eman zaigu. Presion behartzea ere laniteko, jende berria izautzeko, zure idazlanak denei irakurtzeko eta pixka bat biluzteko. Ia gure lanaren 100% ez dut esango, baina hortik hurbil euskeraz egiten dugu. Eta denok gabeziak ditugu atal horretan. Orduan, niretzat ezinbesteko ildoa da formakuntza. Asko kostatu zaidua pausua ematea eta damututa ez izateaz gain ikusten arlo eta oso pozik nago hemendik pasatu izanagatik.